Bueno, bideoetan funtzio honen adierazpen grafikoaren zati bat egingo dugu. Asintuten azterketa. Gogoratu. Asintutak daudela hiru motakoak. Asintuta vertikalak, asintuta horizontalak eta asintuta zeiarrak. Bi hauek doiazela lotuta. Hau da, horizontalik badago zeiarrik ez da egongo, edo horizontalik ez badago, orduan alda egon zeiarra. Vale? Bueno, hasiko gara vertikalekin. Asintuta vertikala gogoratu definizio eremutik ateratzen ditugula nun aldiren egon. Kasu honetan, honen definizio eremua, borrengo eta bai. Definizio eremua izango da R, ken, bi. Izendatzailea egiten da 0, x bidania. Horren, posible asintuta vertikala, x berdin bi izango da. Zer azertuko dugu? Limitea x bira doanean, x berriru zati x ken bi berbi. Eta kasunetan, ordezterakoan geratzen da. Sortzi zati 0 berbi da 0 plus. Beraz, hau da plus infinito. Plus infinito berdin da eskumatik edo eskerretik, ze 0 berbi dagoenez, x ken bi berbi dagoenez, hori 0 beti izango da positibo. Beraz, ez dugu egin behar eskumatik edo eskerretik, edo beste modu baten esan da. Bietatik, bai eskumatik, eta bai eskerretik, balio bardina emongo da. Horrek esan da dugu. Funtzioa, x-a bidanian, daukon asintotan, hurbilduko dala eskumatik, holanik eta eskerretik, holanik bai. Bigarna, asintuta horizontal, hau da asintuta vertikala. Beraz, asintuta vertikala, x berdin bi. Idatzi behar dugu, zein da. Asintuta horizontala. Aztertu behar dugu, limitea x doanean plus infinitora eta x doanean minus infinitora. X karratu, zati x ken bi, berbi. X karratu ez, x berritu parkatu. Limite hau, goian dagoen polinomiaren maila altuagoa denez, infinitora doa. Eta kasuetan plus infinitora badoa, goikua doia plus infinitora, eta goikua beti plus denez, plus infinitora doa. Ez dago, asintuta horizontalik, x-a plus infinitora danean. Eta bardin, kasu honetan, minus infinitora badoa, minus infinito berri du minus infinito da, ni minus, eta bekua beti positibo denez, hau izango da minus infinito. Beraz, ez da existitzen asintuta horizontalik, x doanean minus infinito da. Eta izango dugu, bietan aztertu zeiarra. Asintuta zeiarrak aztertzeko, aztertu behar dugu limite hau. X berriru, zati x ken bi berbi, dana zati x. Hori egiten dugu, hemen ipiniz x abidatzen. Garatzen badugu, izentzaren garatzen dana, geratzen da, x berriru, zati x berriru, ken lau x karratu, gehi lau x. Hau da, hirugarren mailako bi polinomio, eta x berriruren koefizienten zatiketa, emoten dau, bat. Beraz, badakigu, asintuta zeiarra aldala egon, eta egotekotan, zuzen horren malda bat dala. Bigarren limitea, orain, kalkulatu behar duguna da, fx ken m bider x. Ken bat, bata, kenduko dugu, eta ipiniko dugu, ken x bakar. Hemen zegin behar du, izendatzele komuna.
berbi, eta izango da x berriru ken x bider x ken bi berbi. Hemen geratuko da limite goian gehi lau x karratu ken lau x. Bueno, geratuko osorik x berriru ken lau x karratu gehi lau x zati x ken bi berbi. Hau, honea simplifikatzen da, eta gaten zaigu, lau x karratu ken lau x zati x karratu ken lau x gehi lau. Honen limitea, lau x karratu zati x karratu geratzen denez, izango da lau. Hau da, n berdin lau emon da. Honek esan nahi dau. X-a plus infinitura danean, hasi eta zeiarra izango da i berdin mx, hau da, bat bider x, gehi lau. Vale? Eta bardin enberko genuke minus infinitura danean. Vale? Minus infinitura danean errepikatu itzen dugu dana, bakarri da hau kentzea eta ipintzea minus, minus infinitura, minus infinitura, minus infinitura, minus infinitura, minus infinitura, minus infinitura, eta balio berdinak geratzen dira. Vale? Hau ez da gertatuko beste kasu batzuetan, esponentzialak agertzen direnean edo lakoetan. Eta horietan bai egin beharko duke osorik errepikatu. Baina kasuetan ez dugu egin behar. Vale? Bueno, ez dugu, jarri dugu errepikatu ingo dala dana bardin. Hemen aldaketarik ez dirlago. Bueno, eta arun, faretan gauza bakarra da, kurba asintotarekiko. Vale? Eta horretarako egin behar dugu balioak emon funtzioari eta asintotari x-a handiak x-a txikinak. Orduan, egingo dugu balio handi bat hartu, x berdin deun adibidez, eta funtzioan sartu, hau da, eun berriru zati eun ken bi berbi, eta moten dau, eun da lau, koma, amabiru, enfin. Eta ordeztu ere bai hemen. Eta moten dau, eun gehi lau, eun da lau. Horrek zen dut, funtzioa dala handiagoa, azintuta baino. Orduan, marrastuko bagenu, i berdin lau, x gehi lau, x zero danean, ametik garutzen dau, eta bi danean, seitik, eraz, hause da. Vale? Hemen dakogu bestea. Vale? Zer dakogu? Funtzioa goitik etorten dala ona. Eta bakigu ere goit oranik jondala lehen. Bai? Hemen dakoguna. Ametik oran egin daube bai. Eta orain x berdin minus eun danean f minus eun eta i berdin i minus eun danean emoten duena aztertuko dugu. Orduan, geratzen da minus 96,6 bueno, bai? Eta minus eunea, da minus eun gehi lau ken 96. Beraz, hause txikinago da, hau baino, beraz, azpitik engo da. Vale? Orduan, honen grafikoak gutxi gora bera zelako da, jakingo bagenu nundik zeharkatzen duen honek iardatza, x ardatza, puntu konkretu batzuk ezagutu bagenu, eta adibidez, 0,0 puntutik ezagutzen du, bueno, x a 0 danean emango dau i0, beraz ametik zeharkatzen dau, orduan, aldugu esan, holako izango dela, eta gero, onaino etorriko dela. Hemen, zeuzera egongo da, eta ametik, holako zeuzera egingo duela, ziurazki. Horren gorakortasuna, honen berakortasuna, honen inflexio puntuak eta aztertuta,
ikusiko genuke itxura honetako funtzioa dela.